Bigarren eguneko arratsaldean aritzeak badu abantaila bat, da beste aurreko guztiena entzun duela batek eta aprobetxa dezakela, eta desabentaila du gauza asko eta asko esanak daudela jadanik, ezta? Gogora datorkite Angel Erro poetak zuen poema ura, ez? Oro errana da, baina ez nik. Bueno, hori hortan horrekin txai konsolatuko naiz. Esan nahi nuken lehenbiziko gauza, da, Euskara Batua baloratu beharreko zerbait iruditzen zaila, eta bultzatu beharreko zerbait. Pentsa daiteke honetan ez dugula zalantzarik, badakigu ze garrantzitsua den hizkuntza baten estandarizazioa, badakigu ze garrantzitsua izan den euskararen kasuan, baina bada zalantzarik duenik. Aste honetan bertan Nafarroko parlamentuan Euskara Batuari buruzko adierazpen bat onetsi da, 3 puntu zituen eta hona ekarri dute 3 puntetatik bigarrena. Nafarroko parlamentuak aintzat hartzen ditu eta azpimarratu egin nahi ditu Euskara Batuak euskararen etorkizunean eta garapenean izan behar duen garrantzia eta zeregina, eta berretsi egiten du batuaren erabilerak zer nolako balioa duen gizartearen esparru orotarako, hainbestekoa, nun ezinbestekoa baliakatu baita hizkuntzaren normalizazio prozesurako. Jakin ezazue, puntu horrek bi kontrako boto izan zituela, eta beste parlamentu talde bat abstenitu egin zela. Orduan, behar bada, gogoratu behar da tarteka ere, hori, ez? Babesa ere eskaini bertzaiola Euskara Batuari, ze batzutan, olako ez gainera, Andres Iñigo goizean ere aipatu du, polemika interesatuak izango dira behar bada, baina tarteka agertzen dira, ez? Batuaren aurkako diskurso desitxuratzaileak, euskalkien aldeko diskursoarekin mozorrotzen direnak, euskararik batere ez dakitenek idatziak, izaten dira gaina normalean, olakoak sortzen dira, baina badazpadan ikusten zailua aztu behar, Euskara Batua baloratzea eta defenditzea komeni dela eta ez dagoela aztu beharrik. Hasierako galdera bat plantea dakiguke Euskara Batuaz ari garen, eta dain zuzen hori, zertaz ari garen Euskara Batuaz ari garenean. Neurri batean denok dakigu zertaz ari garen, baina iruditzen zaite Euskara Batuarekiko zenbait ikuspegi eta jokabide ez daudela behar bezain orokortuak Euskaldunon artean. Ez dakite jabetzen garen Euskaldun asko bai, baina ez dakit orokorra den, jabetzea, edo jabetuta dagoen Euskaldun arrunta, mugak zenbateraino dituen zabalak Euskara Batuak gauza batzutan, ze bere buruari askotan jartzen dizkio oso muga zorrotzak Euskaldunak, Euskara Batuaz edo ustez ari denean, eta paradesikoki Euskara Batu horretan ari denean, iruditzen zait askotan gero laxuegi aritzen dela beste kontu batzuetan, ez? Kontu morfosintaktikoetan eta horrelakoetan. Lehen hezkuntzako eragileek eta aipatu dituzte kontu hauek eta adibideaketara eman dituzten, eriko godatorkit egako batzordetan eta egotea tokatu izan zait, eta Baztan Bidasoako Euskaldun zaharrek, esan dezagun, askotan batean bere buru autozuzenduko dute eta paratu eskapatu bezain pronto esango dute jarri, ustez eta paratu ez dela Euskara Batua, eta gurrengo berriz egingo dute alako kalko nabarmen desegoki bat, ez? Orduan, badaude hemen zenbait ideia oker, zenbait erdi ustel, zenbait mamu, zenbait inertzia gaizto, aipatu dira gainiz hauek imerarekin lehen, mamuena haulaxe aipatu da, nik etxetik ekarri nuen, baina aipatu da, ideia okerren ere zeratu da, aipatu da, inertzia gaiztoen artean Garbizalek ere aipatuko nuke, eta goizean Bernardo Atxagak ere aipatu du. Eta Bernardo Atxaga aipatu dudanez, berak goizan erabili duen metafora baliatuko dut, eta uste dut egin beharreko lehenbiziko gauza, edo lehenbiziko ez dakit erronka, baina behintzat eginkizuna dela,
erabakitza zer den arrautza, berak esaten zuen arrautza hori, ez? Iruditzen zait hor badugula erronka bat euskara batuari dagokionez. Argi izatea zer den euskara batua eta zehazkiago zertan aplikatzen aldugun zabaltasuna eta zertan aldiz aplikatu behar dugun zorruntasuna, zorroztasuna euskara batua erabiltzen dugunean, bai. Ide hauek lehen ere eman dira, bai, nik uste dut zera, hezkuntzako zera saioa izan denean, kasi hitzez hitz aipatu dela ideia hau, baina, ekarri nahi nuke, ze importante iruditzen zait. Gainera nik uste dut, aurten Nafarrak ezin direla kexatu, esango dut ezin direla kexatu, nine honi Nafarroati banator ere, Gipuzkoarra bai naiz. Ezin dira kexatu, euskara batua morfologiari dagokionez eta aditzetan eta adibidez, aski hurbil dagoelako Nafarroko euskeretatik. Eta erraza da euskalkiaren eta euskara batuaren arteko zubi horiek eraikitzea. Zubiaren irudi hau bera erabili dute, bai Goizean Adolfo Arejitak eta bai lehenago Imanol Artolak, ez? Esandakoa, Angel Erroren hori, datorkit berriro ere burura. Eta euskara batua zer den eta zer ez den argi badago, zertan behar duen eskuzabal, zertan behar duen zorrotz hori argi balin badugu, zer da falta zaigun bigarren gauza. Gogoan dut nik lagun batek orain ja urte desente, Estitxu Fernandezek gaur egune aurkezten zueneko garai haietan nola esan zidan esan zidan, eta honek noiz utzi behartzioke Nafarreaz egiteari, eta arituko duk batuan. Eta orduan, nik uste dut, kontua ez dela argi izatea zer den euskara batua eta zer ez den, ez dela hori bakarrik, baizik eta jende guztiak argi izatea hori. Jende guztiak argi izatea hori. Bistan da, Estitxu Fernandezek gaur egun aurkezten zuenean euskara batu garbian egiten zuela, ederrean, ez da, eta, arrautzaren metafora hori baliatuz beste behin, kontua ez da arrautza izatea, edo ez bakarrik hori behintzat, baizik eta euskaldunen barruan abia egin dezan arrautza horrek, eta ez diezaiola, huebok lekua kendu, ez? Baten bat goizan ez badagoen, igual despistatu egiliko da metaforarekin, baina azken batean esan nahi dudana da, benetako erronka egin dela hori, estatusaren arlokoa, ikuspegi hori, euskeraren estuasun, zurruntasun eta zabaltasunaren hori, ikuspegi hori zabaltzea, edatzea, pedagogia egitea, eta argi xamar izatea guztiok euskara batua zertan izan daiteken malgu eta zertan, ez? Erronka generala da, eta horregatik agertu da, nik uste dut, behin baino gaiotan bai atzo eta bai gaur. Eta administrazioen erronka ere, bada, beraz, generala den einean, bai eredu hori bere ganatzea eta baita ere edatzea, dagokion esparruan eta dagokion neurrian. Tokian tokiko administrazioek adibidez, herritarren hizkeraren hurbileko batua ere bili beharko dute, alden neurrian. Atzo Anbotoko Jon Eguenetxeak erabili zuen terminoa izan zen batu bertakotu bat, Igor Elortzak baliatu edo ez dakite proposatu hemen zien termino hori, eta udalek hori beharko dute, alako batu bertakotu bat, eta foru komunitateko administrazioko aldiz, hartzaile guztiak hartu beharko ditu kontuan, eta esango nuke oro har, hartzen ditula, Nafarroko aldizkari ofizialean adibidez. Kontua litzateke nik uste, eta hau ere esan da, behin baino gaiagotan atzo eta gaur, denon artean, tokian tokiko kasu honetan Nafarroko hizkeren koloreak dituen eredu orekatu bat eraiki beharko genukela, ez da? Kalitateaz ari naiz edo eredu horrek beharko lituzken edo ezaugarri ez, hor bada beste kontu bat eta da kantitatearena, ez da? Kantitateare kasu honetan importantea baita, hitzak, hizkerak, ereduak, errepikapenaren poderioz geure ganatzen ditugu, behin da berriz entzunda,
ikusita, irakurrita, eta hori ere, pixuzko arrazoia da, Nafarroko administrazioek, nik uste, euskararen presentzia alduen guztia areagotzeko, ez? Bereziki, herritarrei begirako jardunean. Eta dena esan behar da, ari gara horretan saiatzen geure aldugun neurrian, ez da? Kantitatea, ez? Kantitate horrekin zer lortuko genuke, hemen izlari izan den beste, edo bintzat aurkezle izan den beste baten hitzak hartuta, Irene Arrarasen hitzak hartuta, bideo batean ikusi nuen, Jakinek argitaratua duen bideo batean, berak esaten zuen erresonantzia kutxa bat behar duela euskerak, ez? Erresonantzia kutxa bat, egiten den horrek, izan dezan, kantitate aldetik ere, nolabait ere, pixua, eta errepikapenaren errepikapenez jendeak bere gana dezan, ez da? Eta administrazioaren erronkak beharko du alde hortatik, eredu orekatu horri, erresonantzia kutxa alik eta handiena jartzea, ez? Eredu zuzen eta liberan egoki horri, ez? Euskararen presentzia alik eta gehiena indartzea, alegia, eredu hori errotu dadin, hortan jarri behar dugu fabrika lanean, ez? Arrautzaren metafora horri tiraka oraindik, eta hor behar dugu tailer edo fabrika indartsu bat, presentzia horrek izan dezan kantitate aldetik ere alako pixu bat, ez? Hortan, esango nuke, berrian argitaratu zen orain urte pare bat, datuak nik uste funtsan ez direla aldatu, zerbait aldatu dira, baina jabetu gaitezen, Nafarroko Gobernuaren menpeko administrazio oso hartuta, lanpostuen 8% dutela euskerazko hizkuntza eskakizuna, baina hezkuntzakoak dira gehienak. Irakasle postuak kenduta, eskakizuna duten postuak Nafarroko Gobernuan 0,6 dira. Eta ari gara hitz egiten, 8.000 langilez gutxi gora bera, buruzari niz orain, baina eta osasun bidean, 0,5 dira hizkuntza eskakizuna dutenak, eta da 10.000, 11.000 laguneko talde bat. Beraz, hor efizienteak izan beharko dugu, dena ere ez dute personek egiten, hor daude sare sozialak, hor daude webuneak, hor daude zerak, baina, nik uste dut, kantitate hori lortzeko ere, zailtasun batzuk badaudela, ezta? Eta administrazioak beti ere egin beharko du lan hori bere esparruan, hemen lehen ere nik uste zera izan dela, ez? Imanol Artolak aipatu duela, hainbat arlo aipatu ditu, eta arlo bakoitzean, landu beharko da eredu orekatu hori, albezain zabala, eta baita ere zurruna zenbait kontutan, ez? Halako moduz, nun batuaren erregistro guztiak bilduko dituen eredu oso bat gauza dezagun denon artean, ez? Eta amaitzeko, eta uste dut denbora beteko dudala, igual sariren bat edo eman barko dirazue. Amaitzeko, non ikasi behar da eredu zuzen eta egoki hori, ez? Ze ezaugarri behar dituen. Alderdi kualitatiboetara berriz ere itzulita, nik uste gakoa hezkuntzan dagoela, beste askotan bezala, hezkuntza sisteman. Badakit, ez dakit hemen hezkuntzako eragileren bat gelitzen den oraindik, baina gauza asko eskatzen dizkigula hezkuntza sistemari, gauza asko, eta baliabideak direnak dira, ez da? Baliabideak diot, alderdi guztitakoak, izan daiteke dirua, jendea, denbora, fin. Baina nik uste dut, euskararen kalitatearen gaineko prestakuntzak inon berezko lekurik balin badu eskolan duela, eta hori beste norbaitek ere esan du lehen. Orain gainera, adibidez, eta goizean aurkeztu digute, ezta, Euskara Batuaren eskuliburua, nik uste horrelako tresnak oso baliagarriak direla hezkuntzan. Eta aurretik Inigo Salaberriak ere aipatu du, ez? Nola gaur goizan jarri diren martxan, liburu hori zabaltzeko eskola publikoetan, eta, en fin, hori da nik uste behar duguna.
liburua egitea bai, arrautza egitea bai, baino gero horri lekua eman behar zaio arrautza hori, eta nik uste dut horren implantazioan egin behar dela lan, eta aurrera begira, eta Euskaltzaindiak hori egin du, baina nik uste dut lekuk hori hartu eta egin behar dela horren zabalpena planifikatu, errotu dadin, hor esaten dena, egina dagoen guztiari zuku atera dizaiogun. Bai. Hala ere hezkuntzaren kontuan sartu naiz eta ausarkeriak urrunegi ez nazan eraman, honetan utziko dut bai hezkuntzaren gaineko aipamena eta bai bide batez nire gogoeta ere.